Itsasoinua musikaldia abuztuaren 10-etik 15-era. Islako ermitan egingo den indusketarako boluntarioak behar dituzte abuztuaren 11-etik 14-era. Agenda eta kiroldegiko ikastaroak. Eta amaieran, erreportajea, 51. Euskal Zine Bilera. Astebururako udako giroa bueltatuko da. Udaletik oporretara doa. Lekitxoko itsasoinua musikaldiak 40. urteurrena ospatuko du abuztuaren 10-etik 15-era bitartean, Andra Mari elizan egingo den 6 eguneko jaialdian. Aurten egingo zen 6 egun enguz, lehen eukauzan normalian 4-5 izate zeria, baina aurten 6 egun enguz. Gainera ama Dominikarren 650. urteurrena delata, bertan dagoen klabitxenbaloa erabiliko dute musikaldian kantoria taldekoek abuztuaren 10-ean. Eta hurrengo egunean, abuztuaren 11-an, zapatuan. Bigarren egunean trilogia taldea dago, hemen dagoz organo bat eta kalabezin bat, eta gero dagoz soprano bat, emakumea, eta gero San Mikel Uskola, da etxalekitzarra dau, eta kontraten horra. Abuztuaren 12-an, Bilboko Orkestra Sinfonikoa izango dugu, Lara Diloien zuzendaritzapean eta Sandra Ibarretxe klarinetistarekin. Abuztuaren 13-an berriz, Bilbao Sinfonieta kuartetoa eta hurrengo egunean Bios Orkestra Kamara izango dugu. Eta amaitzeko, abuztuaren 15-ean, betiko modua, Lekitxone korua beti duten da. Korua etorriko da, Andra Mari korua. Gogoratu kontzertu guztiak Andra Mari elizan izango direla gaueko 10-etatik aurrera. Sarrerak 5 euroren trukean egongo dira salgai turismo bulegoan eta elizan bertan. Islako ondare historikoa balioan ipintzeko, Garraitz 25 egitasmoaren barruan, abuztuaren 11-etik 14-era bitartean, indusketa lanak antolatu ditu Atabaka elkarteak Arantzadiko arkeologoen laguntzarekin. Eta lan hauek egiteko voluntarioak behar dituzte. Behar dugu zuen laguntza. Eskuek eta goguek, bai indusketan, bai garbiketak eta aiteko, eta gu baikus erramintarik eta Irlan aurkitzen den ermitaren barruko eremuan eta honi itxatxita iaz aurkitutako ormari jarraipena ematea dute helburu aurtengo lanek. Helburu nagusia da islean parke historiko natural bat bihurtzea. Ontxe, konkretoki gabiz, Arantzadin eskutik, Arantzadin arkeologon eskutik, indusketa arkeologikoak egiten. Eta, hau da, 3. urtean egiten dugun auzolanen antolatute, udan xer. Indusketa arkeologikoak zelan egiten diren ikusi eta ikasteko aukera paregabea egongo da. Parte hartzeko hurbildu Islako Mollara zapatuan 9-etan, 9:30 Domekan, 10-etan astelenean eta 10:30 Martitzenean. Asteburu honetan ere kulturrekintza ugari izango ditugu. Asteko bihar, abuztuak 10, iluntzean, Egaluze dastaketa egingo da plazan, udalak eta kirol taldeek antolatuta. Era berean zapatuan, baserri azoka egingo da plazan goizean zehar. Lea Artibai landa garapenerako elkarteak antolatuta. Eta azokekin jarraituz, Domekan eskuabilen topaketa ospatuko da. Eskulan ezberdinak ikusteko aukera izango dugu egunean zehar plazan. Bestalde, kiroldegiak ikasturte honetako ikastaroetan izena emateko epea irekiko du abuztuaren 13-tik aurrera. Ballet, pilates, yoga, zumba, edota beste hainbat aukera izango dituzue. Beraz, kirola gustuko baduzue, hurbildu kiroldegira eta eman izena irailaren 16 baino lehen. Gaurkoarekin, badira 58 saio udaletik hasi zenetik. Ia urtebete gure herrian gertatzen diren albisteak kontatzen, astero 1600 ikusletik gora batuz. Guztira, 225 albiste eta gai ezberdinez hitz eginda.
Albisteak, gertakariak, erreportajeak, kultura, kirola, astebururako agenda, ikusgarriaretoko programazioa edota eguraldia. Eta udan zehar herriko albisteak erakusten ibili ostean, hurrengo 2 asteetan oporretan goaz gu ere. Hortaz, abuztuaren 30ean ikusiko gara berriro, Lekitoko albiste guztien berri emanez. Ondo izan ordurarte. En Berlín usted tomó una terrible decisión, una vida contra millones. Y ahora el mundo corre peligro. Misión imposible. Fallout. Ethan Hunt, IMF espioitza agentziako kidea da, sagako 6. eta azken filmeko protagonista. Huntek ohiko taldea izango du ondoan oraingoan ere. Benji, Luther, Ilsa eta Julia. Ordea, mehatxu terrorista batek asko korapilatuko du espioiaren jarduna. Gainera, Hunten izaerak eta beinola hartu zituen erabakiek ere zailduko dutearen egoera. Gaur, temperatura jaitsi eta maksimoetan ozta gainditu ditu 20 gradu zentigraduren muga. Goizean zaparradak trumoitsuak izan ditugu, arratsaldean zaparradak eten eta zerua hodeitsu geratu da. Barikuan temperatura maksimoak igotzen hasiko dira, baina minimoak oraindik freskoak izango dira. Goizean hodei gehiago izango ditugu eta zirimiria egin dezake, arratsaldean aldiz atertzera egin eta zeruan hodei gutxiago izango ditugu. Zapatuan udako giroa bueltatuko da. Temperatura nabarmen igoko da, balio beroenak 25 gradu zentigraduren muga gaindituz. Giro eguzkitsua nagusituko da, eta beroaren eraginez, baliteke arratsaldean brisa sartzea eta ekaitz hodeiak garatzea. Domekan udako giroarekin jarraituko dugu eta temperatura maksimoak 30 gradu zentigraduren bueltan geratuz. Beroaren eraginez arratsaldean ekaitz hodeiak garatu eta zaparrada trumoitsuak izango ditugu, baliteke zaparrada gogorrak izatea gainera. Hurrengo astea euriarekin eta temperatura freskoekin hasiko dugu. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Euskal Zine bilera heltzeko hilabete gutxi batzuk baino ez dira geratzen. Euskarazko zinema lantzen duen jaialdiak 51 urte beteko ditu aurten, eta 41 lemapean aldaketa ugari izango ditu. Euskal Zine bileria, Euskal Herri mailan ikusentzunezko ingurun etxendan bilera edo topaketa bat izateko asmo hauko. Orduan beste gauza batzun artean, lehiaketa laburmetraien lehiaketa bat tartean. Abuztuaren 3an zarratu zen lanak aurkezteko epea. Deialdian aurkeztu ziren 50 lanetatik orain aukeraketa bat egingo da, eta hauek urriaren 6tik 12 bitartean ospatuko den jaialdian zehar emango dira. Hasteko, 2. urtez jarraian, urriaren 6tik 7 bitartean kameratoia ospatuko da Euskal Zaleen topaguneak antolatuta. Ikusentzunezko rally bat, gaztiak apuntatzen dira eta epe baten barruan laburmetrai bat grabatzen da, ezaugarri batzuk emanda eta testu inguruan txertatuta edo. Zentzu horretan aurten 2. urtez nahi izan dugu aprobantzera edo apuntatzen direnak eta nahi damenak berton lekitxon lo egin alizatia. Bestalde lan profesional eta amaterren arteko aldea geroz eta txikiagoa da, eta jada oso zaila da batzuen zein besteen artean ezberdintzea. Hortaz, edizio berri honetan, 2 kategorien bereizketa desegin egingo da. Halere arlo ez profesionalari erantzuna eman nahian, aurten zine ondarea indartzea bilatuko duen atal berezia izango dugu. Aurten lehenengoz, atzo sortzi zeneko proiektu bana izan du jarri martxan,
pizkat lekitxori buruz, edo lekitxon grabata, edo lekitxar bate grabatako supersortzi irudiak bileran ere presentzi bat eukitzeko, ez? Film hauek aurkezteko deialdia abuztu amaieran irekiko da. Lekitxon edo lekitxarrak eukialdamen supersortziak filmotekara eramatera gonbidatu edo gonbidapen hori luzatu. Zetarako zeurak, ente publiko modura, material hori garajietan edo ganbaretan baino hobeto zaindu aldabe. Zaindu, konpondu txartu dozen txatillak o danadalakua, eta trukian emote dut zuena da, zuk deposituan uste duzu, zuriak izaten jarraitzen dabe irudi horiek eta material hori, material fisiko hori, eta eurak trukian zuri DVD bat emote dut zuen, irudi horrek ikusteko forma digitalian, ez? Beraz, 41. edizio honek berrikuntza nabarmenak izango ditu. Gogoratu beraz, urriaren 6tik 12 hitzordua izango duzuela Lekitxoko Euskal Zine bilerarekin.